Ai, ama, hemen nabil, arrozakin. Bueno, arroza zan. Egia zan, erreta dago, peauta. Bueno, gertatzen dira olakoak. Gaitz asko, onerako. Arroza askotan egiten dut, baina usten dut gaur gaztainak ingoitutela. Egia esan gure gaurko gonbidatuak askotan esango zuen, gaitz asko, onerako. Eta zergatik, hobeto, bea etorri dadila oain, eta kontatuko igu bere alaxe. Kaixo lagunok, eguerdion, eta Asier Beramendi, ongi etorri jauna, zer moduz? Ongi, zukaldatzeko prest? Bai, gogoz. Oso ondo. Bueno, talde askotan ibilizea, eta guain bakarkako lanak intzatoz, ezta? Bai, hori da. Bai. Zen fotopatuko deu, zenbat abestikin atea zea, nola? Pixka bat, danetarik dakat, egia san, aspaldinako soinu banda baten 7 kanta, nahi dut argitaratu, nahiko zarra da grabaketa, baina hor gordea daude. Gero aparte talde baten, eraul taldearen zuzeneko diskotxo bat ere kaleratuko dut. Eta hortaz gain ari naiz, nire kabuz, fiskat kanta berriak egiten, beste musikari batzurekin, orduan... Ondo, gelditu gabe, artistak bezala, ez da? Poliki, bai. Oso ondo. Bueno, nahi leheno gertatu zaitek hemen arrozakin hasi naukela, peatu intzaitek, eta esan gaur gaztainak ingoitugu. Ike askotan erabili aldek esaldi hori gaitz asko onerako. Bai, egia esan bai. Adibidez, niretzat, musika egitearen kontua pixka bat hortik sortutako zerbait da, zen nik nuen inolako espektatibarik, ez esperantzarik musikan aritzeko, baina momentu baten pixka bat nire burua laguntzeko, edo mina arintzeko hasi nintzen gauzak idazten, eta pixka bat abestiak egiten, eta esaera zar horren eredu argia da pixka niri gertatu zaitena, orduan bai. Igual ez nahikoa esaten. Lasai, guain garatuko dugu dana, aldi berian ingoitugu gaztaina krema bat ontxoekin, eta gero ingo dugu pudintxo bat bai gaztainana, gaur sasoian gaudela udazkeneko bai gaztainak eta nola esperretxikokin, eta aldi berian, irrikitan gitxabek entzuteko, eta aldi berian ingo jau zugaldatu, eta ondo pasa. Ados? Bai, hori da. Indazio plana. Ondo, earra saio bat horrena. Bueno, lagunak eta Asier, garatuko izut pausuz nola ebiliko gehan errezeta honekin. Kasu honetan, 2 errezeta dazkau. Bat ingo deu krematxo bat, gaztain eta ontona, eta hortako ingo deuna da, nola ez, porrua ondo gorritu sartaian batzu jakin, ondo gorrituta da honian gaztaina botako ditugu bertara, baita ere botako deu erromerua, eta botako ditugu ere bai perretxiko hauek kultiboko badianak. Bertara botako ditugu, ondo sukaldatzen utziko ditugu, eta horren ostian salda botako deu, honekin bateare bai, ontxon enborra botako ditugu, eta bukatzeko botako deu esne gaina, utziko deu dena ondo murrizten, gatza eta piperran puntxua jarriko deu, eta gero platera datzeko garaian, botako deu gaztaina gordina hola puxketa batzuk, xafla batzuk, eta perretxiko kasu honetan ontuan txapelana bai. Ados? Eta nola ez, perexit fresko pixka. Bale, hoi izangoa, krema gaztainena. Eta gero hemen ingo deu pudintxo bat. Pudina egiteko, hemen dazkau erretako gaztainak, ingoituguna da esnetan jarri kasuelan, azukre eta vainilla mamilakin, putziko ditugu bertan sukaldatzen, eta ondo sukaldauta da honian, ingo deuna da. Arrautza gehitu, gazta krematua behitu, dena ondo birrinduko deu, eta moldetxo batian sartuko deu, eta pudina ingo deu. Laberatuko deu, 160 graduta, 40 minutu. Ateako deu, eta gero, hor dazkaun gaztainakin, ingo deu salteatu, pusketa batzuk, geho, pudinan gainean jarri, eta azukre hautzare bai botako jo, dotore jarteko. Ados? Bai. Gaztan sali haiz? Ez asko. Ez asko? Ez asko, esan barri, baina... Era onta igual gustatzen zaizkik gehiago, Hoi esan barri modu ontan ez ditut probatu, beraz, ez. Bikain, gaur dastatuko ditu. Bueno, ningon jaten nadek, porrua zuritu, eta txikitu, eta lapikon jarri batzu jakin, eta zuin behar zuna bitu, erreta dazkau gaztain hauek, in behar dituzu garbitu, eta garbitzitu nian, denak batea jarriko ditugu esnetan egosten. Ados? Venga, hoi ire kontu, hemen jarriko izuta, lapiko txo hau,
gero jarriko dugu dana zuritzitu zunean, bai, labanakin o eskuzuk ikusi, Eskutik balongi, ez? Bai, eskuz ondo eta gero zeo balin baka labanakin garbitu, bale? Venga, eta ni esan bezala porrokin jarriko naiz, eta aldi berian kontatu iguk, noiz plazaratu berdeken? Diska berri hau, o diska bat ingoek, o bakarrian agoltzan gainean hasiko aiz, o nola zio panorama? Ja, gauza asko dira, ez? Igual, pixka bat, egia esan hori, disko bat prestatzen nabil, orain musikari batzurekin, hemen Donostin grabatu eguna, eta lehenengo kanta kaleratu genuen, Atik Bera izenekoa, bai, eta orain gainontzekoak seguruenik ezakit, nik uste Gabonak eta gero. Vale. Bai polikigoaz, eta azkenan hori, bakoitzak badu bere bizitza. Lasai, beste lanak egiten aiaiz, eta honekin sartu barrek, ezta? Bai, azkenean hori, gaur egun musikaz bizi nahi izatea, bada pixka bat ola... Bai, ez da erretxa. Bai, eta bueno... Gauza asko inbiar de alde barien, ez da? Bai. Ni orain ikusten ez entzuneko karrera eukiduk ibar dezula ere musikari izateko, bai. Bai, ez da? Bai. Guain bideoklipa ez bakazu, ez du balio, ja bestiak, ez da? Ez. Katxiz da, hori egiak, eta gila esan, nik hori ikustean nire semiaz eskanik, gaztiak. Bai. Eta jartziok abesti bat, eta ja irudia ikustean nahi duteko. Ez daki entzuten bakarrikan, nahi du, eta zen pasatzen da hor telefonuan, Bai. Bai. Eta orduan, ire abesti hauek, bideoklip pixkateukiko ere bai, edo... Saiatuko naiz, baina... Bai, azkenean, gastu asko dira, musikari ordaintzen ari naizen, azkenean, haie badira musikari, enkabuz lan egiten dutenak, eta ez dugu talde bat osatu, baizik eta kantua grabatu ditugu, hori, talde formatuan. Eta hori, poliki, bai, ikusiko dugu. Eta abesti hauek, zuk idatzitakoak dira denak? Bai. Letra eta gitarrakin hasten naiz, Joseba barkatu, ez dakit kriston nazte egiten ari naizen hemen. Bai, ez, lasai, nola puri egiteko da, oso ondo, ezin hobe. Igual daude pixkat arrutikan ebai, aber nola daude. Hola hobeto. Zuk ondo, zuk azalak endu, eta nola birrintzeko dan, eta gero estetan sartu berdeon, moldatu zaitea alde zun moduan, bale? Venga, zure kondu. Gara treskanta jarri diotena, Bueno, ondo aiaiz, lasai. Bueno, eta esan dakoa, zukin dituzu orduan abesti guztiak, ez da? Bai, nik ditut letrak azkenean, eta gitarraekin, komposatze ditut, eta... Bueno, azkenan, nik konturatzen naiz ere, netzat guzti hau idaztetik datorrela, eta gustaren zait, leno oso ohikoa zen bezala, eguneroko bat idaztea, bakoitzak bere pentsamenduak pixkat askatzeko eta hori, ni horrela sinintzela idazten karreran, itzulpen gintza ikasi nulako, eta lotua zegolako iten unarekin. Eta hortik pixka bat musikara saiatu nintzen pasatzen, ez? Edo esan, testuak idazten balin baitu, eta nahi gustaren zitzaidan egiten duna, sinintzen kantuak egiten. Eta horrela, bai. Eta kantu horiek, ze topatuko dugu letra horietan? Zaki. Denetarik, pixka bat. Egia da... Badago amorru pixka bat, Amorru pixka bat, zure bizipenak dira edo kontakizuna o nundik harrapatitu? Ez, nire bizipenak dira gehien bat. Bai, nire bizipenak dira, azkenean... gustaren zait jendeari erakustea eta jendeak disfrutatzen dula ikustea, edo kantak gustaren zaizkila ikustea hori, polita da, ez? Baina azkenean niretzat egitet pixka bat, nire buruaren zat, ez? Eta disfrutatzen dudalako, ez? Egia da bizi dudala pixka bat, ez dago kidan zerbait bezala. Orduan musika egitea eta kanta bat egitea eta guzti hori, jabada pixka niretzat... Eta zeratik ez dago estiakela irekin. Ja. Azken nian bakoitzan egin abiatzik eta topatzik enakin, ez da? Baina, hiri esan dek, derrepente, sortu zaikau eta hasi izak idazten, baina hasi izan idazten berez kantuak iteko, o idazten hasi izan idaztegatik eta gero kantu bilakatu dira? Gehien bat hasi nintzen, niri guztan zitzaiten, poemak idaztea, ez dakit poemak, testu laburrak, edo horrelako... musikalidade batekin, edo metrika batekin, edo ritmoarekin. Eta hortik konturatu nintzen, saiatu nintzen hortik kanta batzuk egiten, eta batzuk izan ziren zuzenean kanta bezala jaiotakoak, baina beste asko, beste asko ziren igual melodia bat nekan, edo horrelako akorde segida bat, edo horrelako zerbait, eta hortik esaten nun, probatuko dut,
probatuko dut, idatzi duan testu txiki hau, bai, nola abestu baten plasmatzen. Hori da. Eta, baina ibai itzan lehenotikan beti gustatu zai gitarra, o solfeo, beti musikerua izan zea. Bai, hori bai. Vale. Bai, etxean oso musikazalea dira, aita batez ere, eta denetarik entzun izan dut beti, gaztetan. Eta, bai, txikitan pianoa jotzen nun, ikastolan. Vale. Ez dut pianoa jotzen, oso gaizki jotzen dut, ez dut jotzen. Baina, bueno, txikitan hasi nintzen ikasten pixka bat, eta gero gitarrarekin hasi nintzen, 13 urtekin edola. Soinu pixka gehiagiteko, o pianoa zeuan lasaiekila, o... Gertatzen, bai, bira, gaina, nik eskatzen nion nire irakasleari Backstreet Boysen kantak. Bai, Nenitula jo pianoan, bai, eta esperak, bueno, ez dakit inoiz atera genuen kantaren bat, baina, klaro, jartzen zia musika klasikoa. Eta pixka gitarrarekin hasi nintzen, 13 urterekin ordu egon gehiago... Ina Iwana jotzen, no? Hori da. Jimi Hendrix entzuten, gero Extremo Duro, Marea, horrelako gauzak, berri txarrak pixka bat, bai, estilo hortan. Eta idaztiana, leheno esan dira bezala, hori ze hasi itzan? Krisi momentu horretan hasi itzanen idazten ja abesti horiek? Bai. Lehenu ezuan idazten inoiz ez ere, o poemak ebai lehenutik idazte dituan? Karreran, batxillergoan, pixkat institutoan bai hasi nintzela zerbait idazten, uste ikastolan ere, behin lehiaketa bat gazteko irakasla proposatu zigun lehiaketa baten parte hartzea, eta eskatu zigun 3 orrialdeko idazlan bat egitea. Eta goratzen ez hasi nintzela idazten, eta hainbeste gustatu zitzaiten egindakoa, irakaslari esan niola. Bidaliko izkizut 3 orri, baina ez dago amaitua historioa. Baina... Nik 3 lerro bialtzen izkitxon. Amaituta dago. Izaten itxon. Bakoitza berian. Egi bialtzegoan, dezaten, guain dikan ez bukatu ikuina. Badakaten melana entrelatzeko, baina guain dikan beste talma falta zaio. Eta horatzen ez adibidez hori, Amari erakutsi niola eta ez zidan sinisten nik idatzi nula hori. Bai, Bai, eta gero egia da, nula amaitu, idazlan hori nuen amaitu. Hor gelditu guan. Hor geldatu zen, bai. Uda etorri guan eta venga. Bai. Baina hori, bai da pixka bat... Bai, sentitzet ez dagokidan zerbait bezala bizi izan dudala beti sortzea, edo idaztea, edo nien nintzela kapaz horrelako ezer egiteko, orduan, idaztea edo kantatzea edo konposatzea baizen horri aurre egitea, ez, edo pixka bat errebeldia puntu bat zuen niretzat. Zindet bai ningoiat, ez da? Hori da. Eta noiz kontu datu itzan esateko hau balekuak, honekin ondo nitxeak, honekin aurra jarraitu berriat, hauek ja melodia bilakatuko eskiat, etzek izan goia, noiz sartze zaiko hori buruan. Anekdota oso polit bat dela, uste ez dakitegia izango den edo ez, baina entzun nuen Leonard Cohen hasizela abesten Bob Dylan entzundatzuenean irratian. Beraz egola bere etxean, eta entzun zuen Bob Dylan irratian abesten, eta esan zuen, tiponek abesten badu, nik ere abestuko dut. Honek dakan ahotsakin abesten bali badu, nik abestuko dut. Nik anekdota hori enun ezagutzen, baina ikusi nuen Micah P. Hinson, dala musikari estatu batuar bat, Andreu Buenafuenteren saioan, hor, orain dela, ez dakizu, urte pila. Eta azaldu zen hor Micah P. Hinson kontzertua ematen, eta egin zituen kantu batzuk, eta ez da, nahi zugarri gustatu zitzaiten, baina estiloz, nik pentsatu nuen, nik horrelako zerbait egin dezaket. Edo honek antzandia dauka nik egiten dudanarekin, edo egin nahi nukenarekin, eta holaxe. Holaxe nazi izan, zein izan nuen aurrenengo abestia? Komposatu guana eta dana. Komposatu nuena? Komposatu, abestu, eta melodia bilakatu guana. Hori topatuko dugu zure aurrengo dizkan, hori armaioan sartutakak? Hori egongo da, 15 urterekin punk talde bat geneukan, kuadrillan, pentsa, Desfaz deitzen zan taldea. Desfaz, ona. Ene lehenengo kantuak hortik egongo zian, lehenengo letrak eta ideiak, bai. Eta orduan bakarkako lanak ez ditu gire aurrenengo abestiak izan, ez da? Beti izan zea musikerua, eta historia hau izan da, bakarkako lanak iten hasi izena historionen alira, ez da? Hori da, pixka bat konturatu naiz. Orain, ezakit, urte batzutan ere ez dute zer egin nahi izan, sentitzen nuelako gauzak erakustea eta gauzak egitea elkarrekin zeudela, zijoala, ez? Eta orduan, orain pixka bat sentitzen naiz pres eta motibatua, berreskuratu dudalako autoestima hori, ez da? Autoestima eta motivazioa gauzak egiteko niretzat. Eta kitxo, bai. Hor nola bil, ezakit balio dizun. Bai, barrutik egila zan gulen, txikilak zorituzkio eta hobeto zitzauden, horiek
pixka lehorra zeude, baina, bueno, dana barroa sartuko ditugu. Bai. Bai, ikusiko zu. Esnetan jarriko ditugu egozten. Eta irekin bat emateunian, azukria eta vainilla sartuko dugu. Baina lehen da bizi jungo baituk, erreportai bat ikustea. Ados? Osongi. Vale, hau ondo, erreportai honetan ingo dugu azkenengoa zuritu eta bai barruan sartu. Eta noa jungo gea, arrozpide perretxikuak ikustea San Martin merkatuan dago. Eta akutzizkigu, guain sasoian dauden perretxikuak, bai basokuak eta baitare kultibokoak. Guazen bertara. Apa, Joseba, zemuz, ondo? Bueno, hemen gaude, San Martin merkatun, ni aior arrozpide naiz eta hau arrozpide postua da. Gaur erakutziko dizuet pixka, perritxikun mundua nolakoa dan, eta, bueno, azalpen batzuk emango ditugu. Aber gustatzen zaizuen. Memoria freskatzeko, ama eta aitak sortu zuten enpresa izan zen, aita beti izan zen oso perritxiko zalia eta mendira asko gustatzen zaion jutea, gutxikitan nera mate gendun, hortikan afizioa, ofizio bihurtu zuen, eta pixkanaka juntzian sortzen aman laguntzakin da, enpresa bat, hoi guain dela, 25, 26 urte. Beti lan hain izan du deu, jatetxeta banatzen eta dendata banatzen, eta, guain dela 2 urte, euki genuen sorte handila, pandemia eta gero, hemen San Martinen postu hau irikitzeko. Eta guain, udazkena danez, badakagu, kolorez, bete-bete eta perritxuku mota pila batekin. Beti saiatzea aldeune produktu hobena ekartzen, eta alditugun variedade gehienak. Bai silvestreak, mendiak emate ditun perritxikuak, eta baita kultibokuak ere. Aurtengo guzta bereziki ona izan da, batez ere Euskal Herrin, ze, temperatura aldaketak asko lagundu du, lurra berua harrapatu du, eta euria dexentein du, eta horrek sortu du onto pila egotea, batez ere Nafarroa aldean, Iratin guruan, eta kalitate aldetik ere, osonak esate izutze, azkenean txarrenak edo ja pasata zeudenak mendin asko gelditu dira. Azteko, ez dakite, galdera bat ingo izuet, baldakizue ze desberdintasun daun ontxo eta perritxikun artean. Gu denok hauan erabiltze dut, nik ebai ohitura dakat beti ontxoak gora, ontxoak bera. Baina benetan ontxoak ez dia jate ditugunak, jate ditugun denak dira perritxikuak. Bai, ze lurra dago, mizelioak daude, eta mizelioetan dagoen organismo bada ondjoa, eta egoera berezi bat ematen danean, klima, segun lurra, nola dagoen, zerbait berezia sortzeanean, ordun sortzea perritxikoa dala ondjo horren fruitua. Bera, hemen dakagu adibidez, perritxiku bat, boletuz bat izango litzake, eta hau da boletuz eduliza. Sorten txuriakin eta txapela pixkat marroiska izateuna. Gero da, bere familikoa boletuz dana de bai, adibidez, boletuz pinikola eta eukitzeu granatia. Zulo hauek izango dira bariak jandulako pixkat, eta zaporez antzekoa da bakarrik testura pixka gogorragoa dakala, eta plantxan iteko gomendatzeana da. Hemen dazkagunak oso perritxiku berezia dira, Amanita cesarea deitze zaio, euskeraz gorringoa, ontxo gorria deitze zaio de bai, eta Amanita cesarea hitza dator, historieta berezi badaka honek, ze hau Cesarrai emate zitzaien jateko, eta orduan hau jaiotzea arrautza batetik, bola batetik arrautza batetik jutea irekitzen, eta bihurtzea ja hola zabaldua. Eta hau da perritxuku preziatuna. Hau da jendeai gehiena gustatzen zaiona, ze oso sabore berezia daka, eta beti izatea normalian garesteiena. Oso zaila da bilatzea. Hau berriro da niskaloa, esne gorria deitze zaio de bai, eta oso goxua da, giltzunruna garbitzeko esateu edala oso ona, eta bere izen zientifikoa da Lactarus deliciosus, eta egia da oso goxua dala. Labian jarri leike baratzurikin eta hola, eta hau asko jatea Katalunian. Hemen dakaun perritxiko hau da, xixa horila, rebozuelo erderaz, eta bere izen zientifikoa da Chantarellus cibarius. Hau egia esan urtean zehar toki desberdinetatikan aukera eukitzeko, eta oso nagelitza revuelto batean. Eta hemen dakaun perritxikoa oso berezia da, izena da trompeta de los muertos, orduan ez du ematen gogo asko jateko, baina ez da hilkorra, trompeta beltza deitze zaio euskeraz, eta Chantarellus cornucopioides, da bere izen zientifikoa. Hau erabiltzea, revueltuan eta salteatuta de oso goxua gelditzea, zapore berezia daka,
eta asko gixatuai eta potajeai eta hola botatzen zaio. Bueno, eta guain arte ikusitugunak, dia basoan dauden perretxikoak. Basoak ematen baldin bau, badazkagu, basoak ez bagu ematen, ez dazkagu. Baina badaude beste perretxiku mota batzuk, laborantzakoa deitze zaienak, hoiek gizakiak lortu dula sortzia, bai? Izango genituzke txampiñoiak, shiitakea, adibidez, edo portobeloa, bai? Hau edia laborantzako perretxikoak. Bueno, Joseba, hoixe, bakit zuk asko dakizula perretxikutaz eta perretxiku biltzea dejute zela, baina, eman deten informazioa eta aholkoak eta, espero baliogarriak izatea jendeantzako, eta nahi bazue urrengo batian esplikatzia nola garbitu perretxikuak, nola kontserbatu, zuk aldatu ja, zuk esango zu, hoixe, ni prest, bale? Bueno, agur bat hemen, San Martin merkatutik, arrozpide postutik. Eio! Ona, Jora, ona, egia zan, ze txukuna dakazun, merkatuan beti zuen postua, ze perretxiko garra dazka zuen, eta egia zan esan dezun bezala, aurten brote hona onda, eta nik gorringoak hartu ditute harrak, eta hori, txiki ja, bestia ondillo eharra da, basoa junda hor topatzia, hor perretxiko batzuk eta egia zan, irribarre batzuk atetzen izkin nahi, da, ez dakit, naturak ematen zoz, basoa jun, eta gaztaina batzukin etxea junta, onto batzukin, ez da bezerrobik, Ez, oso... Ez da bezerrobik. Nik usain zaiko eta. Perretxiko zalia aiz? Bueno, jateko zalea bai, naiz, baina lagunak hasi da orain mikologia kurtsuak egiten, eta ikasten mendira juteko, eta bai. Ikasin behar da hori bai, ikasi, eta gero basua zaiture bai, oso garrantzitsua, baina eta honian, saski txiki batekin etxea jutia, hori da ikasa ona. Bueno, bezarkada bat eta ikusiko gea. Beste batene bai. Bueno, gu gurian jarraitu behar dago, hementxe, barazkik eta perretxiku gaizaizkin murrizten, zeituen botakoitu gaztainak eta belarrak eta geokuak. Eta hemen jungo zea botako zu, lau arrautzak, botako zu esne krematua, gazta krematua barkatu, eta ingozuna da denan astu pixkat, bale? Eta gero, denan astezunian, gero, behitu, hau behotzen nahi zaigu eta hemen esnia dago, gaztainekin, botako jo guen azukria, lehen dabe zingozuna da, baina hori, iriki, mamillatea eta horrea, gota, hoi baldak izuiten. Ez. Ez? Bale, guztaren zeiteak guztia gauza. Bai, geoik nehiak guztiola, do, re, mi, ol, zeze, bale? Bale, behitu, Hemen iteana da, erditikan ebaki bihar da, honek okitzitu pepita mordo bat, dala bere asillak, bainan asillak, eta pepita horiek zapore mordo bat emateu, eta ititugu behitu horrelatea. Hau, honen kontra jarri, behitu horrela itiot, eta ikutu pixkatola, pixkat, inola, eta behitu pixkat horrekin zenbat pepita dauden, pepita mordoa, hemen dauden milaka eta milaka pepita, eta horrek emango jo kiston zaporia, orduan, botako zu horrea, eta beste aldia izukingo jo zu, horrela jarri, mamillatea eta horrea bota, eta hau ez dugu sakarrontzira botaten, biharro krema pastelera bat edo zein nahi bat deu, horre guandikan esneta bota eta zapore harra botako dio. Arroz esnea egiteko. Hoi da, arroz esnea egiteko, ezino bia. Batzu bai dia, arroz esnean kanelaz. Nik nahi egot kanelakin, Bai, batzu kanelak eta bestia vainilla. Hemen danantzako dago. Bueno, hemen esan bezala botako ditut gaztainak, botako ditut belarrak, eta botako ditut ebai ontsoen enborrak. Bueno, eta zure bakarkako lanetan, ze doinu motak, ze abesti mota, ze topatuko dugu? Piskat, hasi naiz etxean grabatzen ikasten nola, eta horrekin ere, hasi naiz piskat beste estilo batzutako kantak egiten, baina egia da lehenengo, kanta hauek, edo diska ontako kantak oso jatorri zentzuten nuen musika dela, eta oso amerikana estiloa da, oso, uste dut, dela amerikana. Gero adituek zuzenduko naute. Esango nuke, blues, pop, rock estiloan, nola... Eta bestidenak altzekotasuna asko daka, Osa, bat entzunda jakingo jau asier dala, o doinu hartzen baino, o bakizu. Nik uste baietz, azkenean ahotsak dakalako garrantzi gehien hor. Eta kanta guztiak gitarrakin hasten direlako, edo, azkenean dakaten egitura gitarran oinarritzen dira, orduan nik uste nabari dela, hori dala pixka bate, kantautore estiloan egindako musika, nik ahotsakin, gitarrarekin, eta beste zer ez. Eta, adibidez hor baukituzu kolaborazioak, o bakizu gaur egun bakarkako lanetan da jende asko kolaborazioak eta laiteitula,
eukituzu edo... Bai, kanta baten muganekoak, Pablo Zurutuza, etorri zirela. Bai, menosian gurekin, bai. Pablo Zurutuza muganekoa etorriko da, kanta batean parte hartu du, bai, eta oso polita gehatu dana, atik bera, eta hortaz gain, ez, egia esan, pixka bat ere, hau jungo naiz nasten horrela, ez? Bai, hori nazu gazta botare bai dena. Bai, vale. Betu gozat ingo deu, nastu berren, eta honekin birrindu berren, ingo deuna da betu hauek, horrea gota. Hau, nik ordingoet, berdeulako, urrengo zeak iltzako. Eta ingo deuna da, ja hemen dakaula azukre, esne eta gaztainak, botako zu bertara eta ana birringailoakin birrinduko zu. Bikain. Bale? Venga, esan dakua, hau gordingo deu. Bota, aizinan esaten hori muganekuak eta jendia, baina gio zure nortasuna eta zure lanak dituzula, ezta? Bai, oso... Bai, hori, gitarrarekin, gero teklatua, jamona, bateria baita ere, eta txeloa igual kantaren baten, baina... Instrumentu asko jotzituko orduan, ez da? Baina nik ez, Bale. Ez hori azkenean, badibidez, badagor Germán San Martín teklista bezala dabil, jamona berak ere egin du, Kerobia taldean ibilitakoa da, gero Uriol Flores da bateria jolea, Izarorekin ibili dala asko, Idoia Surmendirekin ere hasi zen, eta hirugarrena da Nagore Sanz, dala Soraluzeko emakume bat, bera Bergaran bizidana orain, eta berak jotzen du basua, jotzen du txeloa, denetarik daki egiten, eta horixe, azkenean pixka bat ez dugun, hori esan dizutena ez, pixka kontratatu ditut, edo azkenean lan egin dugu horrela, nire proiektua balitz bezala, eta ez dugu taldea osatu, baizik eta grabatuko ditugu kantu hauek, eta kitxo. Baina, ni oso pozik nago emaitzakin, eta oso itxura ona dute, eta gogoz aurkezteko. Ikusi, nun aurkeztu behar dezu? Holtzan baten gainean ikusiko zaitugu gabonetan, negu honetan? Momentuz ez, nik dakidala ez dakit idatziko diaten, dituko diaten, baina, poliki nabil, gauza asko dazkat gordeta aurkezteko, orduan, momentuz ez dakadatarik. Txiri, esatean bezala, no? A ber, Urguleko polborinean kontzertu bat jo bar genuen aurreko hilabetean, eta azkenan bertan bera gehatu zen, orduan igual orain udaberrian ingo dugu Muare taldearekin, Donostiarrak baita ere, eta iluso handia egiten didala. Eta, bestela, ez hori, poliki, eta badut nik lana nere aldetik, juteko gauzak plazaratzen, ordenatzen, txukuntzen. Baina guain hau zure hogi bide bilatukatu da, zu musikati bizitza ez? Ez, ni irakaslea naiz. Irakaslea naiz, Irakaslea naiz, eta gustatzen zait baita ere, ukitzea... egia da, lan zama handia dagoenean, ez dakazula gogorik, ez indarrik ez ezer musikaiteko, baina... Bai, dana bezala, ez da, askotan lan zama hundia danean, jobilak alde bat egusten dira, lana dalako eta lanetik bizi gehalako, ez da? Bai, hori da, baina hori gustatzen zait, badu dala estabilitate bat ematen dit, nire musikaiteko eta lasai dirua gastatzeko baita ere, musikan, lasai. Ados. Ina idekenan, alegia, ez da? Hori da. Ondo zior. Nuntzea irakasle, zertan intezu lana? Nik itzulpen gintzain nun. Bai? Eta hizkuntza irakaslea naiz. Bai. Gaztelania, Salamankan ikasi nun, orduan gehien bat gaztelania, eta inglesa ematen ditut, bai. Bale, gaztelania eta inglesa, jo. Bai. Nerekin ikasle txarra eukiko, ni hizkuntzetan oso txarra izan beti, katxizla, ni matematikan ondo, gimnasia onena, plastika ondo. Hori bai, euskera, gaztelera eta inglesa, beti txintxilika, Ni alderantziz. Zera bat. Ondo da mango haitu, bitokite jau hemen bikote hona. Dupla hona. Bai, esan, nik ez egize bat, ez egiterdit dislexikoa nahizen, ez egize, eta irakurtziare kostau itezitzaiten. Beti nintzen gelako txarrena. Baina, zuek lasa egon, txarrena alimazat ere bai, zeateako aurrea. Ez alda ala, Bai, erabat. Txarrena, baina txarrena, Ni enintzan ikasle hola, ez? Ez. Osea, que... Eta, gero nola ikasi zenun, nola tan juntzinean gero jarraitu zenun bentat ikasten, ez da? Bai, ez gero pixkat, hori, hasieran aipatu egun pixkat krisialdi horrekin batera baita ere, pixkat konturatu nintzen nahi nuela ikasi eta nahi nuela benetan saiatu. Bai, eta holaxe. Ondo, horre eman bildurri gabe, entzute zaitu guta, eman bildurri gabe, ondo birrindu dena, eta gero ingo deuna da, berta sartu eta laberatu. Hemen ikusi ezue, hau martxan dakaula,
inbiarduna da, irekiten hasi ondo, eta gero esne gaina bota, murrizten utziko deu, eta gero dakau birrintzeko. Bagoa, txirrik itxarrak aurraka. Labia berua dakau, oso ondo. Nuango zuen mingaina bat ondo harrapatzeko hori dena, eta bueno, eta momentu hontan, jarraitzen dezu konposatzen? Bai. Bale, hau listo bateko izut hau. Bai. Bale, hau garbitzea, oso ondo. Bai. Ari naiz pixka bat, etxean, hori, grabatzen gauzatxo batzuk. Bai. Eta gero horrez gain, gitarrarekin konposatzen. Eta bai, eski egia esan, saiatzen ari naiz pixka bat, hasita dudan amaitzen. Ja. Ez usten hainbeste hor enkajoitan, ez da? Hori da, bai. Hasitako bukatu. Bai. Hori ondo zio. Gatutan nire, hola gauza gerixente ustizkia txintxilika, eta zaten Joseba, zala bukatu berrin berdekena. Bai. Bestela hainbeste gauza txintxilika, eta gero amontonatu itezek, eta ez dakit nondik hasi, ez da? Bai, pena bada hori horla, gehatzen danean, orduan, pixkat hortan abil. Naldek daztatu, labeatu baino lehen baitu, Daztatu, ikusiko zu ze goxua dago, nire bai tanto bat erori zaita, hola indet. Eta ikusiko zu dago, gaztaina goxua izango bazan bezala. Eta guain pudintxo bat bezala gehatuko, eta gero ingoitugu bai garrapinatuak. Eta gero zein behar dugu hori esan dugun bezala krematu. Bale, bagiztak, txirrik itxarraka. Hau listo, hoi listo, eta ingo deuna da, beste reporte bat ikustea jungo geha. Ados? Justu jungo gaituk eskio itxasora, eta ikusiko zuen bertan jatetxian, agirretxe jatetxian, indigue ontxoekin, 100 platera. Guazen ikustea. Apa, Joseba, Borja naiz, hemen txegare ezkion, eta gaurko hontan agirretxe jatetxea aurkeztuko dizugu. Gu, ditxi ginen ostalaritza, nire haitxetan ni langabezin gelitu ginenez, orduan, dezitu genuen ostalaritzan sartzea. Baina ostalaritzan sartu ginen 2018 ordiziko Aldasoro tabernan, hor urte batzuk egin da gero, nire haitxez, laizon pixkat, handixo zerbait, sustantzik egixiokin. Eta atazitzaigun jatetxe hau hartu alizateko aukera. Normalen, hemen aste barrun langile jendea daukeu, baina baita hemen inguruko baserri guztitako jendea egunerokotasunen asko etortzen zaigu, pintxo jatea, zerretxo baita hartzea. Hortik aparte, asteburutan jende asko, familia asko, lagun talde asko etortzen zaizkigu, sagardotegi asuntoa, asteburuko menue eta pixkat danakin martxe jartzea. Eskatu ezkeo, normalen baita, bataio, komuniok eta olako gauza asko egiten ditugu. Urte bukaerako festak baita montado izan ditugu, zazkeren leku asko daukeu eta daukeu zuedanantzako iriketa. Bueno, ja behin ezagutu dezuela gure historia eta gure jatetxea, ja guain gontan eskuk martxa jarriko ditugu eta plater eder bat prestako dizuegu. Bueno, gaurko hontan ingo deu, ontsoz betetako mingain bat. Bueno, lehen da bizik mingaine egosi barra da, aurreko unetik euki barra dau uretan odola eta beste txar guztik kentzeko. Behin hori indeunen, barazkikin jartzen geha, mingainen kutsu goxo guzti hoi, barazkitako saltxan gelditu alizateko. Mingainekin jarriko geha, lehenengo parte hau txuxi xamarra danez, hau aparta egingo deu, eta behin hori aparta eta gero, gutxi gora bera 2 zentimetro, 3 zentimetroko tamainoko xerrak ingo ditugu. Hemen, gure plater estrellak eta normalen kaskeria izaten da. Asko egiten ditugu muturre, manitak, kaiok eta olako gauzak. Zeo izaten da, gehien bat ikasi deuna gure etxetio. Baina baita kazuelako plater asko eta gero pixkat gure etxeko toke tradizionala gehabilita, plater modernoke baita asko lantzen ditugu. Bueno, behin xerratu deula hau, egin beharra daukeun lehenengo gauza da, ontsoz bete. Guk hemen aste barrun menukin ibiltzen geha, baina aste burutan karta politxe daukeu, parrilla suntotik eta hasita, txuleta, arrai ederrak egiten ditugu, eta nik normalen parrilla gustatzen zain, nik nire haitxekin ikasi non. Orduan guantxe nire haitxe dedikatzen da sukaldea bakarrik, eta parrilla eta lako gauzak dauzkeunen normalen, ni etortzen naiz. Gehien bat momentuko produktua biltzen deu,
eta bertako produktuen. Gero, hortaz aparte daukeu, sagardotegi xume bat, txikitxo bat, bi kupela txikitkin, oso ondo juten dala. Ok, ja prestatu ditugu, bete ditugu ontxoz, eta guain ingo deu, arbaldatu. Arbaldatzeko, arrautza bat ditu eta irinetatik pasako deu. Behin arrautzatatik eta pasata gero, prejituko deu. Platerra hau normalen asko gustatzen zaio jende helduri, baina gaur egun, ja nola, sartu diogun pixka, ontxo pixkat eta jende gazterire hasi zaio sartzen kutsu hori, venga, proba hori marko dugu, ontxokin da beste zerbait, zeuze kanbiatzea, tio, eta da plater bat oso ondo juten dana. Hau normalen menune aukitzen dugu. Eta behin prejituta gero, pixkat utziko dugu olioa eta kentzeko, eta behin olioa eta dana kentutako, saltxan botako dugu, pare bat ordu hola komeni da, subajun pulpulen esaten da bezala, hartzeko bere sustantzi guztien. Bueno, Joseba, hause da gure gaurko platerra, nahi dezunen gonbidatuta zarete gure etxea etortzea, Ezkio itxasora, Agirretxe tabernera. Ongi etorrik izango zate, gustu handiz. Ai, ama, famili, ze sorpresa zekan mingain horrek, Ontxo hor barrun sartuta eta albar dauta eta, ai, ama, ze pintxo eharrein dezuen. Bezarka da hondi bat, eta gu gurian jarraitu berdu. Beitu hemen nola dakaun, hau izango zen, saltxa, perretxiko eta gaztainena. Eta zergatik deitzen da krema? Ba, beti krema deitzen zaio krematzen danean. Bai gaztakin, bai esne gainakin, orduan izango daia krematxo bat. Ingo duguna da, beitu, irekin bat eman, bestei gabe, eta emango izu zuri ontzi hortan sartzeko tresnak. Nuzten de pixkanaka honekin jun sartzen, eta gero mingainakin lagundu dana barrua sartzen, bale? Venga, ingo jotena dare bai, leheno pixka bota diot, baina gatza puntua botako jote bai, bale? Venga, hor da kasu ja prest. Ingo jasuna da gauza bat. Hor bi belar pusketa daude, eta ingo ituzuna da bi belar horiek topatu, eta atea, bueno, jo ikusten nahi naiz hemen dikan. Ikusten nahi naiz, hemen bat. Behatza sortu behar, no? Bai, lasai, ez dugu dikan, hor mikrobio danak hiltzen dira beruan da. Venga, hori, bertara sartu, birrinduko deu, eta alde hortatik listo, ikusi zuen bezala, telebista magia egiten deu, eta pudina hemen txedakau, beitu. Ingo deuna da, hemendik askatu, hau ireki, eta beitu nola gelditu zaigun, kastainen pudina. Vale, eta ningo etena dagoain hemen, garrapinatu batzuk martxan jarri. Zeingo deu? Jarriko deu hemen, bat, bi, hiru, berua, bastantekua, botako deu azukria, vale? Izaten da, kantidade berdina, frutana eta azukriana, 100 gramo. Enei, botatzeiot urtanto bat, vale, eta hau irekiten danean, kastaina bota, eta garrapinatuak iten hasiko naiz. Eta hor, sartu zaizu da, ezta? Bai. Sartuko da, vale, oso ondo, ezin hobe. Vale, eta vale, dana kontrolpian dakau, inbiar deuna da, beste pixkat eman mingainai, ados? Vale, venga, gaztaina garbitzen hasiko naiz ni, oirek iteun bitartian. Venga, gaztaina garbitu, inbiar detena da, palatxo bat hartu, gero garrapinatu emateko. Bueno, eta Asier, guantxe, zertako komposatzen dek? Ja, gustu hartu jokelako, Bai, gustu hartu diot, baina egia esan, pixka bat, jarraitzen dut berdinagatik komposatzen, Jarraitzen du izaten... Bueno, badira gatazka batzuk igual gure bizitzan pixka bat beti daudena gurekin, eta konturatzen naiz, lehen esan dizudan ez dagokidan ideia hori, bai, oraindik bat zutan badudala. Orduan, baina, klaro, kanta bakoitzarekin, geroz eta gutxiago dut ideia hori, ez? Eta horregatik ere gustatzen zait komposatzea, eta hori minak arintzeko, eta lasaitzeko, eta noski gero hori norbaiti gustatzen bali mazaio, are hobeto. Claro, eta baleo garri bali madio, arek eta hobeto, ez da? Noski, eta albali bat zuzenean jo, eta aurkeztu eta erakutsi, hobeto oraindik, baina, bueno, helburua egia esan, ez da hori, ez? Osea, pixka bat ez dut hortan pentsatzen. Vale. Eta, adibidez, komposatzituken abesti horiek, lehen osandek batzuik, estilo batekoa, bueno, nahiko estilo antzekuan, guain estilo berdinan zabiltza, o lutzen nahi gaituk eta estilo galdatzen juteitu, edo nola zeu panorama? Nik uste ari naizela pixka bat aldatzen, ez hainbeste, ari naizela irekitzen, eta pixka bat onartzen nahi ditu dela gauza ezberdinak egin, eta gitarra alde batera uzten, hasi naiz pianoarekin pixka bat,
hip-hopeko gauzatxoren bat, ari naiz egiten, pixka bat, ni sentitzen naiz arraro, hori egiten, baina egin nahi dut, eta gustatzen zaitelako egiten dut, eta beti entzun dut rapa, eta hip-hopa, eta musika elektronikoa, eta orduan, bai, hasi naiz baseak egiten etxean, pixka bat, eta gustatzen zait. Eta, adibidez, gero haue guztiak plazaratu baino lehenuo badakak norbait pasatzizkiokena, eta ikusiak hau, haber ze muziokeno, zenekin behiratzen ditu hauek? Bai, baditut lagunak dira guztiak, lagun bereziak, bueno, bai. Eta, konfiantza dut haien belarriengan, eta haien erakusten dien pixka bat, eta haien iritzien, bai, pixka bat, horrekin nahiko. Bikain. Bai. Bueno, hasi errementxe, ni garrapinatu haue faltaz eskiditeko, 2 minutu. Beste dana ia prest dakau. Bai. Irrikitan gaude jasuri entzuteko, altzakit zehose jokozun edo... Bai, abestitxo baten zati bat, zindezaket, bai. Vale, gu irrikitan niri entzuteko, ingo deuna da, hau, ja prest dakau, vale? Ingo detena da atera, oso ondo, eta gitarra aldu, eta ekin iriai, eta nik hemen platera haratuko eta guztia, iria bestia entzuten deun bitartian. Ados? Bai. Vale, inberdetena da hemen pudintxo jarri, vale, horrela, hau alde batetik, haimango jo, temendikan horrela, zea besti botako zu, a ber? Burgoñaren zati bat ingo dut. Zerrena? Burgoña deitzen da. Burgoña deitzea, vale. Bai, Burgoña deitzen da kantua, abesti zarba da, eta aspaldi grabatu nun, eta oso berezia da niretzat, asko gustatzen zait, eta gainera hori musikari, oso asko maite ditudan musikariekin egin nuen, eta hori xe. Ona, batorri egunea ino, eta jarri gure paren, eta irrikitan gitzaudek eta entzuteko. Zaldi bitartian platera aratuko jad, bale? Vale. Beharrik ez izantea ezan, maite zaitu alaren zeinu, didazunetik onena eta beste guztien amodioan zaude, eta berriz bila non orkitu, badakizun arren, eta beti bila noiz gelditu, badakizu. Bueno, zatitxo bat. Ona. Ze, abesti guztia ez de bota, puxketa ona, ose. Bai, hori da, onena, bai. Mamia. Ze polita gira esan, Eta ze agotak ageni, eharra. Mi eskerriri, hemen izateatik. Beitu hemen elkarrekin indeuna, puretxua, gaztaina eta perretxikuna, bota gaztaina pixka gordinikan eta perretxikua bai. Hemen ingo deuna da, pudinan, gaztainanan, bota azukre pixkat, eta hoi gutxi balitz, gaztaina batzuk inditugunak hemen, guain bero daude, baina, behitu, hola jarriko ditugu, bildurri gabe, garrapinatuak, eta hemen, aita esateziak, izo zeberdia jarri jok, venga, baguaz berdian bila, eta honekin bukatzen diago historia. Bueno, nauzi, azteko tamein, eskerrik asko. Mila eskertuei. Hore bat, hemen izatia, hore bat. Holako osasuntxu guztia, eta hemen dazkau gure gaurko bi platertxuak. Launak, bihar hemen izango bea, ondo izan, eta bihar arte. Aio.